Bueno, atzaldeon danoi eta ongi etorri abenduko eta urteko azkenengo ohiko osoko bilkura hontara. Aurra, Xabin. Bai, kasu atzaldeon. Lehenik 2005ko azaroen otalauko eta 27ko bilkuren akten onarpenak. Bai. Oin bai. Bueno, da bakarrik, aipatzen da hor, adierazpena azaroak 25koa, eta aipatzen da, bai, 10. puntuan, aipatzen da, idazkariak eudeletik adostuta datorren adierazpena irakurri du. Ba hori, badakigu hori ez da laola, zioa eta bai da eudelekoa, baina gero erabakiak hartzen dienako konpromisoak udala bazela horre die, udalak berak landutakoak, sortutakoak. Bakarri sarrera hori, ba ez dakit, idazkariak adierazpena irakurri du bakarrik edo, ez dakit. Nahi da, mesela, nahi ba inginke, bertan bera lagaginke, maigaina lagaginke, eta hori adostu redakzinua eta hurrengo pleno ekarri eginke, urtarrileko lehenengora. Ez da barazik zentzu hortan da egisa da, haitzatu duran moduan bere momentuan bozera maila batzordean eta eudelekoa oinarri moduan hartuta, baina Bergarako adierazpena Bergara egokitzutakoa esan, eta hori puntualizatzea ondo zentzuzkoa ez delo. Bai, ondo da. Bakarrik ulertzen da, eudelek bere proposamenean ematen zuela tarte bat udalei ekartzeko udalerrira. Horregatik adostutako hori, margena zegoelako eta ulertzen zen bozera mailan adostu zen utela eta horregaitik. Oinarri hori ipintzen zaio, baina aldatuko da. Bale, ongi da. Alkatearen jakinarazpenak, 3. puntuen, Barrenkale 8Bko lokalaren erosketa onartzea dago, hori lurralde batzorde informatzailean irizpenarekin dator, eta erabaki proposamenan egiten duena da, jarraian deskribatzen den Barrenkale 8Bko lokala jabea den Lautabiztustapenak SL-eri enpresari, 46.434,80 eurotan erostea, deskripzioa hor danak izan duzuenez espedientea ez dut irakurriko. Bigarrena, aipatutako salerosketa eskritura publikora altxatzea eta jabego erregistroan inskribatzea kontuan izanik sortzen diren gastuak udalaren kargu izango direla, halaber, saldutako finkak ondazun higiezinen gaineko zergan Bergarako udalaren izenean jartzea. 3. Alkate lehendakariari aipatutako salerosketaren inguruan sortzen diren dokumento guztiak sinatzeko ahalmena ematea. 4. Gastua, horre aipatzen diren 2 partidari egostea, eta 5. Erabakia jakinaraztea Lautabiztustapenak SL enpresari eta udal kontu hartzaileari. Zerbait azaltzeko, bozkatuko dugu orduan. Alde, aho batez onartua. Laugarren puntuan, Bergako udaleko 2008 urteko ordainsarien igoera onartzea dator, hau ere antolaketa batzorde informatzaileen irizpenarekin dator, dakizuen bezala, abenduaren 3 argitara eman zen ministroen kontseiluak egindako igoera proposamena boen argitaratu zela, eta ondoren baita ere, 2,5 arteko igoera proposatzen zuena 2008ko soldaten inguruan, eta eudelek udalei 2008ko abenduan 4 gomendio proposamena luzatu zien. Hori horrela, erabaki proposamena egiten dana antolatuta batzordetik da, lehena,
2005 urtean aplikatu diren soldaten tauletan 2,5 igoera aplikatu eta soldatan taulak eguneratzea. Bigarrenik, halaber liberatuta edo zerbitzuak arduraldi esklusiboan ematen dituzten zinegotzion ordainsariak ere 2,5 igoerarekin eguneratzea, hor taulan dituzuen kantitateen arabera. Hirugarrenik, udalak lanpostuen balorazio osoa delako 2005ko azaroan eta 2007an hartutako erabakiak direla eta bat, 2005 urterako lanpostuen balorazio berriak aurreikusitako ordainsariak 2,5ko igoera aplikatuta eguneratzea, Bergarako udalari eguneratzea daukiona berariazko osagarria izanik, soldata eta destino osagarria ere eguneratzea indarren dauden eguneraketak aplikatuta, 2005 urtean, 2004 urtean indarrean zeuden 3 urtekoen dagokion ordainsari 2,5ko igoera aplikatuta 3 urtekoak eguneratzea, hor dituzuen taulan kantitateen arabera. 3. Ordainsari espezifikoei dagokienean, faktoreen puntuaziotik eratorritakoak direla aintzat hartuta 2005 urterako puntuaren balioa eguneratzea eta 142,58 eurotan onartzea. 2004ko 119,10 euroko balioari 2,5ko igoera aplikatuta. Eta laugarrena, erabakia udal langilei jakinaraztea. Zerbait esateko? Bozkatuko dugu. Alde? Aho batez onartua. Bosgarren puntuan daukagu Jose Antonio Aperribai Gallastegi jaunak Bergarako udalari egindako landaren erbadio bildumaren doaintzaren onartzea. Hau ere herritarren batzorde informatzailean irizpenarekin dator. Eta horra aipagarria da, Jose Antonio Aperribai Gallastegik hainbat milaka landaren herbarioa, bere bondaz eta askatasun osoz, hitzarmenean zehazten den baldintzetan, Bergarako udalari doainik ematen diola betirako doaintzan, ezta? Orduan batzorde irizpen proposamena luzatzen dioguna da, lehenik Jose Antonio Aperribai Gallastegi jaunaren Bergarako udalari egindako doaintza onartzea, bigarrenik Jose Antonio Aperribai Gallastegi jaunari doaintza hau eskertzea, eta hau uste dut gehitu behar genukela nola bi hitzarmen dauden zearen baitan, doaintzaren baldintza zehazten diren hitzarmenak sinatzeko ala alkateari ematea, ez almen hori alkateari ematea. Zerbait azaltzeko? Bozkatuko dugu. Alde? Aho batez onartua. Nik puntu hontan, alakotan inoi dugun moduan hitza hartuko eskerrak emoteko, bai, Jose Antonio Aperribai berari urte pila baten indako lana nolabait doantzan emon eta laboratoriumeko bilduma osatuta gozatzeko aukera eskaintzearen, eta baitza bide batez Euskal Herriko Adizkien elkarteari neurri baten bilduma horrekin zeharka indako lana lanaren parte badielako, eta erak bilduma horren digitalizazioan eta eukitzako parte hartzeatzik. Bai Jose Antonio eta bai Euskal Herriko Adizkien elkarteari, mila esker. Eta gaitzarrendako azken puntu bezala berri emate bat, 18. kreditu aldaketaren berri ematea, alkateek emandako abenduan 11ko dekretu baten berri da, kreditu gehigarrien bidez egindako kreditu aldaketa batena, diruzaintzako gerakin garbitik 300.000 euro ipintzen die, batetik urbanizazioetarako 189.000 euro, Arrizuriagako ekipamenduarentzat 3.000 euro,
eta funtzionarioen sari osagarri hauek aipatzen jardun dugun aurrekontuentzako 58.000 euro. Guztira 300.000 euroko kantidadeakin. Eta ez bago honen ingurun ezateko, eskaera eta galderarik. Berriz hitza hartukot kasu honetan eskerrak emoteko udal langile bati. Badie 3 bat hilabete hemen pleno aretuan oso presente egon zen Kontxi jubilo zala, eta gaur Robertok atezain bezala mende laurden inguru pasa ondaren izango azkenengo plenoa, eta kasu honetan berari eskerrak eta bide ona opako notzake. Aipatu harik lagabarik aurten aurreko hastian inginuan ekitalditxua urtean jubilautako udal langilei nolabait aitortzain eta agurra emoteko, eta 17 udal langile diela, eta badala adierazle udal administrazioak eta administrazioak orokorrian dabitzen releboarena, eta uste dut importantia dela hortan eindako lana aitortzea eta relebo hori bideratzen asmatzea. Roberto izenian eskerrik asko, eta ondo izan. Gorka, nipen nahi neban zerbait horren inguruan. Nik ere gure taldearen izenean, da aurreko taldeen izenean bebai, Roberto, urte asko eruan ditzuk hemen, da eskerrak emun, eindako lana itxik, eta hemendik aurrera ere ondo bizi. Honekin bukatzutzat emoten dugu, mila esker eta datorren urte arte.